Jandalo da, denda bat janari preparatuena eta dago lekitxon. Ambulatori zuen alguan, autobusen paradia eta ikastolia. Da emoten dut oio herriak ensaladiaz, katxopuak, paskari preparauak, frituak eta postriak. Kanpora zu nahi zenian, ikusi neban honako dendak, eta parece zidaten oso ideia ona, jentiari laguntzeko eta. Da pasan urtean petan eban ja momentu zala, zabaltzeko. Ni petaten dut oso ona, ze hau janari prestatuena eta dalez, asteburuetan eta jaie egunetan asko jartzen da jenti zelan etorten dan. Baina aste barruan, klaro, bakotxan bere nahi zen da, borduan, gitxillo datoz. Baina nahiku ondo. Nik esango neutzen aurrera botateko, ze gaur egunia laguntza asko daukela, eta sarratu bi badabe, ez dela pasaten ezelez. Sarratzen dala eta listo.